Hemen gauden erakundeak eta kolektiboak gogaituta gaude gero eta jende gehiago bizi eta lo egiten duelako kalean, bai eta azpietxe bizitzetan ere. Gainera, pertsona hauen aurtasun egoera are larriagoa da negua hurbiltzen denean. Udalak askotan adierazi du ez duela pertsona hoiei guztiei ostatu emateko eta elikatzeko gaitasunik. Beraz, hoietako askok baita adingabeak dituzten familiek ere kalean lo egin behar izaten dute. Arazoa, udalaren eskumen eta almenetatik haratago doa. Baina ez dugu ulertzen, Nafarroko gobernuak baliabide askoz gehiago izan da, bere gain ez hartzea premia larrian dauden pertsonei ostatu eta elikadura eskaintzeko eta bermatzeko erantzukizuna. Izan ere, gobernuaren zerbitzuen karteraren arabera, gizarte eskubideen departamentuari dagokio lan hau. Beraz, Nafarroko gobernuari eskatu nahi diogu bere erantzukizuna bere gain har dezala eta bermaditzala pertsona horien ostatua, elikadura, jantziak eta higienea, Iruñerriko udalen laguntzarekin. Beraz, Iruñeko udalari eskatu nahi diogu alde batetik gizarte zerbitzuen sistema indartzeko eta bertzealdetik pertsona guztien erroldatzea bermatzeko. Horrela, pertsona horiek bermatutako errenta eta larrialditarako laguntzak tramitatzeko aukera izango dute, etxe bizitza duina lehenbailen eskuratu ahal izateko eta kale egoeratik lehenbailen ateratzeko.